Alde batetik, bihar epaitegian epaituak izango diren bi pertsonei babesa ematera etorri da Bildu udal taldea, baina bestalde batetik ere hitz batzuk esan nahi genituen Uribarri auzoan abiatu den Patakon proiektu kultural berriaren inguruan. Esan behar duguna da, Uribarriko auzoa urteak daramatzala auzoak dituen beharrak edo beharrei aurre egiteko espazioak aldarrikatzen. Berez, eraikin jauze aski, alde batetik ambulatorio moduan eskatu zen bere garaian, baina baita ere espazio kultural moduan, eta inork ez zien kasurik egin. Bestalde batetik, salatu behar duguna da jabearen jarrera, eraikin hau 50 urtetan zehar utzik izan duena, eta inungo momentuan ez duena ezertarako erabili. Uste dugu hor ere erantzunkizun batzuk badaudela. Bildu udal taldetik uste duguna da, borondate politikoa izan da, auzoetan dauden gabeziak gainditu daitezkela. Eta horregaitik nabarmendu nahi genuen Uribarriko auzotarren adorea eta lana. Azkenean herri ekimen batek bizitza ematen diolako auzoari eta baita ere gainditzen dituelako, betetzen dituelako udalak bete beharko lituzken utxune horiek. Zentzu horretan udalari deialdi bat egin nahi diogu, udalak badauka zer esana gai honetan, eta planteatzen dioguna da, ahalik eta bitarteko gehien jarri behar dituela mai gainean, gai honetan dauden parte ezberdinak gatazka honetatik hobekien ateratzeko. Iruditzen zaigu Bilbon badaukagula adibide hurbila, bai denboran eta bai espazioan, kukutzan gertatutakoarekin, bere garaian esaten genuen ezin genuela berriro baimendu edo ezin zela berriro repikatu kukutzan gertatutakoa, eta orain daukagu hori praktikan jartzeko aukera bat. Iruditzen zaiguna da, bitartekoak jarri behar direla eta guztiok parte izan behar garela. Udala baita ere dudarik gabe.